Kaixo ikusentzule berriz ere gure saioetara, gaurkoan beste elkarrizketa bat ekarriko dizuegu, beste txirrindulari profesional batekin, hau World Tour mailan dabilena eta euskalduna dana, aski ezaguna Euskal Herriko errepideetan, bai juniorretan, bai afizionatutan, kadetetan ere lasterketa mordoa irabazi duelako. Bera, Alex Aramuru da, egun Astana taldeko txirrindularia eta maila oso ona eman duena bere lehenengo lasterketan Proventzako Tourrean duela ja 2 aste. Alex, ezkiotarra, gipuzkoarra, bigarren urtea egiten ari da Astanan, lehenik Euskadi Murias eta Kajarralen ibili izan, maila oso onak emanda, lasterketak emanda, tartean adibidez Getxoko zirkuitoa, eta orain Astanan bere maila gorena bila. Ongi etorri Alex, komentatzen ibili gea aurreko saioetan ze zaila izaten ari den denboraldia hastea, lasterketak bertan behera gelditzen ari dialako, baina lortu dugu azkenean martxan jartzea eta zuk oso ondo hasi duzu, postu oso onak lortzen Proventzako Tourrean. Zer moduz junta? Bai, bildurrez geren ez, hasi behar ginen edo ez, eta, mintzaten martxan jarri geha. Frontzin hasi dugu, Proventzen, berez hasiera baten Valentzin euken hasteko asmoa eta gero Murcia Almeria iteko ere baita gero Andaluzia, baina nola egutegi alderak eta horiek ondien, Proventzen hasi dugu. Eta nahiko guztua egizun da nahiko ondo hasi dugu 3. postu horrekin, da guztua bai. Komentatu dugun bezala, lasterketa asko bertan behera geratu dira, Espainiako egutegian ia karrerari gabe geratu dira. Zuentzat txirrindulari bezala, batez ere baina hasi nahi dezula, baina ez dezula tokia hartzen edo tokia topatzen, eta zuek erraztasun asko eduki World Tour izan da. Nola bizitzen ari zeate momentu hauek ez jakintasuna dela nagusi tropelean edo taldekin eraten? Gure kasun egizan da suerte pixka bat gobetz, kalendario aldetikan beste hemengo talde asko, baina erraztasun pixka gehiago bat daukegu. Eta alde horretik, entrenatzeko gehiago motibatzen dizuna hoxe da ez, karrerak egitea, eta alde horretik azgeak jauko ez. Bai hemengo bertako karrerak endo dizkiguela, Valentzikoa, Andaluzi eta Murcia, baina nola Proventzen sartu ziaten, ez dut, amisteko putadak ez neuk. Baina bai bertako talde asko, ustez egingo diela problema horiekin, edo pixkat moralez jatxita bai. Hasieran esan dugun bezala, zuk Proventzako Tourren hasi duzu denboraldia, lasterketa bere zumea zana, ez da palmares on auki, baina aurten talde on guztiak edozein karrera nahi dutenez arrimua hartzen hasteko, maila oso ona izan du karrerak. Horregatik, zorionak, ze 4. postu bat, ia World Tour karrera bat zanean oso ondo dago, bigarren lasterketa eguna izateko. Nola sentitu ditzea, 4. postu hori, si akaso aurreago izan liteke, baina bigarren eguna izateko oso ondo dago. Orokorra, itzuli orokorra hartuta, nola sentitu zea? Bai, nahiko ondo ez, banekin bigarren etapa hori politio zalanentzako ez. Taldeak bai konfiantzan erekin ez, konfiantza hori eman ziaten, eta saiak ginen hor lehiatzen, azkenen balerinik irazitzen, gero bigarren trakekoa izan zen, eta 3. sartu nintzen, eta agustua ez. Bai penakin, azkenen bertan ikusita, ez dakit, bertan ikusten dut oso gertu, eta azkenen ezin irazez ez, baina ez da txarra ez, lehenengo karreran mintzat aurren ikusi naiz, eta horrek konfiantza gehiago ematen ditela urrengo karreratako. Zu afizionatu eta juniorretan, si akaso ondo ohitu zinean irabaztea, erraza egiten zaitzazun irabaztea orain profesionaletan, batez ere World Tourrean irabaztea zailagoa da, zer esanik ez World Tourrean, World Tourrak eskatzen dulako adaptazio epe bat, eta ez da bakarrik urte betekoa, progresio bat behar da urteetan zehar, baina pixkanaka zuk erakutsi dezula gainera profesionaletan irabazteko kezeala, bigarren urtea World Tourrean Astanarekin, nola espero dezu, zer helburukin aurreikusten dezu urtea? Lehen urten
eman non saltoa ez, astana, eta, bueno, egizan da urte pixka berez izan zen ez. Justo, ekipo aldaketa eta bulturrea saltoa, berez urte berez izan zen, eta, COVID-ekin, bueno, kalendario aldetikan eta, bueno, aldaketa asko ontzien, eta genduken programazioa ez aldabara izan genuen, baina, bueno. Aurten ematzenez, espero da kalendaria pixka eta hobeto xo jutea ez, dauzkeun karrerak errespetatzea edo turre, giroa eta bulta nik uste bintzat ean fetxetan edengo diela ez, eta bueno, horrek guri egutegi aldetik amintzat programatzea eta hola erreztuko digu baita, eta bueno, azkenen gure objetiboke objetibota edo hobeto xo aietzea ez. Eta bueno, saltotxoa ematea ez, espero edo, bueno, bintzat hoxen nahiko dugu ez, ia karrera dazkikun karrera eta jun ez dakite espero duzuna ematea. Esan duzu, iasko urtea da nontzat izan zala, zuek txernari modura eta mundu mailako txernari modura nola gabiz izan zen duten urte hau, urtarria otsailean, hasi zinaten lasterketekin, gero martxoan akabatu, eta gero ustaien berri ere martxa hartu, karrerak hasi, ordurra iraien egin, buelta aurrian, dana nola maneiatzea lortu zenuten? Bueno, azkenen geldik egon ginen, zai izan zen ez, etxen kuarentenan egon ginen, bueno, danoi presente egon, ez genekigun noiz bueltako ginen, genekin bakarra zen, entrenatzen saitu gara gendukela, bueno, karrera kasten ziren, ondo hasi nahi genula ez, nola karrera ez genekigun ez da, noiz hartu, zenba karrera biko nituen edo, bueno, guten ginen karrera bakoitzak guten ginen, altzan da ondo nahun eta aprotxatzeko asmo horrekin, ez? Eta horregatik nik uste zai izan zala, ez? Hasi ginenetik gero baina, bukaeraino, denbora gutxin karrera asko egin ditun ez, eta, bueno, zaitu oso intenso izan zen. Baina, bueno, bintzat korritu genuen da, ez zan hain gezki buka urtea. Ez genuen ez korritu, orduan okerra izango zen. Baina, bueno. Aurten badirudi ja gauzako bera jundiala, iasko egin konparatuz karrerak egitea lortzen ari gara, nesta pandemian jarraituz, mundua aldatu da, txirrindularitza ere seguro zentsu batzutan aldatu dela. Zuek karreretan nola sentitzen zeate, nola izaten dira pandemia garaiko lasterketak? Bueno, karrera aldetik nik uste nahiko ondo dalela antolauta, Azkenen, karrera joan horretik danak ditugu gure PCR-ek ez, obligota gare, bai bidaiatzeko edo bai bertan egoteko ere bai taldeen buru jaieko edo beste, beti eskatzen digu seguntze karrera bat, PCR bat edo bi PCR, eta alde horretik nik uste oso ondo garela babestuta ez. Eta gero, hoteletan egoten ganene, generalen bazkarik eta olago ikikotan ez da izaten bufe bat, izan da igual talde bakoitzak bere gela baten aparte bazkaltzen du edo faltzen du, eta nik uste nahi kondo darela antolota gauzak. Horregatik nik uste lehen urten Vuelta Espainia intzan, Giro ere bai, Tour ere bai, eta problema handi gabe intzien ez, eta aurten bidea nik uste bidela eta lehen urteko ikasteko bali izan zigula, eta aurten bide horretik jonezkeo karrerak ebiko ditugula, espero eta bitzea bentzat. Dana martxan jartzen ari da, aste honetan World Tourra hasiko da, Emire herrietan, pixkanaka danok hartuko dugu erritmoa, zuretzat eta taldearentzat, taldeko euskaldunentzat gutxienez, lehenengo helburutakoa Euskal Herriko itzulia izan behar du, ez? Bai, bueno, ez dakit, inguruetan nahiko nuke nahiko ondoen, ez? Baita San Remondare nahiko nuke lehen urten aurren ikusi nintzen da, nahiko nuke aurten bintzat hortxe honez, buruko hortan ikusi eta ondo bai hau. Ez dakit, San Remo, itzulia Amsteloitan nahiko nuke bai ondo bai hau edo bai. Itzuliaren izen propion artean azken urtean Joan Zagerra esan, berak irabazi zuen azkeneko Euskal Herriko itzulia, aurten ere esan du bere herrialdeko itzulia irabazi nahi dula. Zuk gai ikusten duzu Joan berriro ere podiumean lehenengo postuan egoteko? Bai. Nusto oso txirrendulari ona dela ez, gaina baki zein noaino aia doken behake bai, erlojupeko osonak egiten ditu, holako itzuli
astebeteko itzulitan oso ona da, eta lehen irazta da, basik, hoxe irabazi daikela bai. Denboraldi hasiera komentatu dugu, bai Ardenak, San Remo, Euskal Herriko itzulia, Katalunia, baina denboraldiaren muinera junda, aste hauetan jakin dugu taldeak hartu zaitula Tourreko aurrelistarako, beraz 2021 izan daiteke zure debuta Tourrean. Nola prestatzen ari zara, edo zer sentitzen duzu jakinda aurten ja Frantziako Tourran debuta egin dezakezula? Bai, berez, printzipioz taldeko izan zuten, lehenengo zatin Tourren nula, eta egizan da oso pozik ez, oaingo lista horta menta Tourren nago, eta haber denan juten dan ez, bakigoa azkenen aurten, lehen urten urte oso garrarok izaten nahi diela, eta bueno, da nahiko esiko dugu ez, nola izango dien, korretuko deun, edo ez da eroriko, beti da zuz, baina bueno. Aurre listanetek egizun da ja pozten dure, ja. Hala ere, Tourrerainoko bidea luzea da, uztailan hasikoa, hilabete asko behatzen dira, iaz ikasi genuen, hainbeste hilabetetan zenbat aldatu daiteke mundu guztia. Areainoko bidea nola aurreko usten dezuen, imaginatzen Ardenak takeo atxerentxo bat etorriko dela, baina zen izan da behar da zure bidea Tourreraino? Amstel da gero berez atxeden badauket. Gero teidea eta gero rotikan karrera txon badauket eta ja Tourre izango nuke bai. Baina bai, Amstelekin berez hor bukako nuku lehenengo zatie, gero ez dakit aste bat edo deskanso dutxo bat hartu eta gero ja altura pixkadik ja joan nintzen teidea eta gero ja Tourrea bai. Astana beti onenen artean ibilia izan da itzuli handietan, hala ere aurten Miguel Ángel López galdu du, Movistarra jundalako, oraindik ere Jakob Fuglsang dakazue, lider sendoa itzuli handietarako, baina zeakaso bakarra 3 itzulitarako. Beraz, galera importantea Miguel Ángel Lópezena, zuk nola uste zu taldeak aurre egingo diela 3 itzuli handieiz? Bueno, ni uste talde hortatik Blasov daula, ez? Itzuli handietako generalak edo diteko. Eta urten giroa behidazioan, eta bueno, nik uste aukerak izango ditula ez. Oso ona da beha, eta bueno, badaki olako buelta honditan badaukela ez, motorra hondia dauke, horri biltzeko aurren, eta bueno, nik uste beraiek jongo dira giroa. Gero Tourreako santzik duen, printzipioz ez gino zela general bat diteko objektibo horrekin, eta bueno, etapa biria jongo ginela, eta ekipoare beste erabatea antolota jongo zala Tourre bida horregatik eta bueno, egizan da netzako perfecto ez, nik ez dakit gure aukerabiko genitula danak, eta bueno, egizan da oso ondo bai. Beraz, zu Tourrean lider sendo edo sailkapen nagusirako liderri gabe, zuretzat aukera zabalagoa izan daiteke Tourra lehiatzea, zu txerrendari azkarra zea, baina mendia pasatzeko gaizea, igoeretan ondo mandiatzen baitzea, zure aukera argia izan daiteke Tourrean etapa bat irabazteko, etapa iesaldiakin eta grupu txiki bat azkarra zea, igotzailezea aukerak izan ditzazkezu, Bai, ni usteet idea hori dela ez, eta horregatik baita beste talde bat emango duela Tourrea, eta bueno, ni usteet idea politia dela ez. Bai, azkenen baldin badijoa generala iteko ziklista bat talden, bueno, azkenen libertate gehiagiko deula, eta bueno, gehiago burukatzea biko deula ego ditugula etapak. Esan dugu zure bigarren urtea dela Astana berez Kazakistango taldea da, baina Euskaldun pila ditu, tartean Izagerretarrak, Omar Fraile, Oskar Rodríguez, baitare Javier Romo, Euskalduna ez dana, baina Euskal talde baten karrerak indituna baina arte, bake taldean, eta gainera zu. Eta gainera, estafean ere hainbat Euskaldun dituzue. Zer modu sentitzen zea Euskalduna ez da, baina Euskaldun zena dakan talde honetan? Egizan da lagun hartzen ez lagare ez. Oso ambiente politia dukula gure arten. Talden baita oso ambiente politiako, baina gure arten bazkenen desberdina ez, espezialagoa zela da. Egizan da oso guztua ez. Karreatan aurreko probentzia jo ginen, Omar,
bi zagirretarrak, eta ni biajene batea junginen, eta bueno, egizan da horre bila eskertzen da, ez guruntzea izketan lasai ez argazan gatik, da bueno, danak ondotzen da. Lagun giro, ez? Hori da, bai, eta karreran bertan azkenen deiozu ezer gauza, eta bueno, danak gara ez danai laguntzeko, eta bueno, hori nik uste beste puntu estra dala. Bukatzeko balez, beti egiten dugun galdera, bigarren urtea Gordurrean, ja, gauza politak egiteko gai izan behar zea, tartean, espero dugu, zerbait irabaztea, Gordurrean. Zuri pertsonalki nola gustatuko litzaizuke urtea bukatzea garaipen batekin, nun, noiz, zein izango zen zure ametsa abenduan? Bueno, ez dakit, batzuk esan duzuna ez, ustetik urtea ez, pixka hobetzen ari naizela nik uste ez, eta bueno, taldeak eskatzen diguena ondo bete ez, eta bueno, karrera zabantzat ondo ibili, eta horren burukan ibili, eta hor ikusten bagea, bueno, lehenago berandugo joko di garaipenak. Bale, Aramburu, eskerrik asko zure arretagatik, espero dugu hemendik gutxira zure garaipenak ospaltzen ibiltzea, etxean bada hobeto, zurren bada are hobeto, ezagutzen zaitugu irabazle bezala, eta, bueno, egia da profesionaletan progresioa beti motelagoa da, afizionetan konparazioa eginda, baina etorriko dira, talde aproposean zaude, giro aproposean, eta zure maila eman ez geho, hala espero dugu, beste hainbat euskal garaipen lortzea. Eskerrik asko Alex, hurrengo arte eta ikusentzulei mila esker gurekin saio hau ikusteagatik. Espero dugu gozatu izana eta hurrengo arte. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko.